osoko bilkura egin dute ostegun honetan Getxoko udaletxean eta bertako alkateak dimisioa eman dezan hainbat mozio eztabaidatu dituzte. Amaia Agirre alkateak iradoki du akelarre politikoa izaten ari dela eta oposizioari egotzi dio desgaste estrategia erabili izana. EH Bilduren udal gestora eratzearen proposamena baztertu du eta argi utzi du ez duela dimisiorik emango. Nire erantzukizuna ez da zarata elikatzea, ez da deskalifikazioetan sartzea ere. Nire ardura erakundearen egonkortasuna bermatzea da eta Getxorako gobernatzen jarraitzea. Eta argi eta garbi esango dut. Nik betiko irmotasun, etika eta determinazio berarekin jarraituko dut lanean. Provokazioetan sartu gabe, eztabaida antzuetan minutu bat galdu gabe. Eta aurkakotasuna suntsipenarekin nahasten dutenen aurrean amore eman gabe. Horregatik diot itzulingururik gabe. Ez dut dimitituko oposizioak eskatzen duelako. Ez dut alde batera egingo zarata bere proiektu bakarra egiten duenak hala eskatuta. Erakunde honen buru izaten jarraituko dut legitimidadea dudan bitartean, erantzunkizunez, irmotasunez, etikaz eta lehenengo egunean hartutako konpromiso berarekin. Eskerrik asko. Alokairuen prezioek 8,6% egin dute behera Nafarroan, gune tentsionatu izendatutako eremuetan, Begoña Alfaro presidenteordeak plazaratutakoaren arabera. 2025ko maiatzaz geroztik dira 21 udalerri tentsio handiko eremu eta pasaden uztailaren 30etik aurrera mugatu ahal izan dituzte bertan alokairuen prezioak. Ordutik, 2025 amaierara arte, bataz besteko prezioa 849,3 eurotik 775,9 eurora arte jaitsi da. Laborariek protesta egiten jarraitu dute gaurkoan Hego Euskal Herriko hainbat hiriburutan, Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordio komertziala deitoratzeko. Hala, traktoreak ikusi ahal izan ditugu Bilbo, Gasteiz eta Iruñeko kaleetan, sektoreko sindikatuen deialdiari erantzunez. Behin-behinekoz etendu Europar Batasuna Mercosur ituna Europar Parlamentuak eta auzitegiek erabaki beharko dute honen inguruan. Gabon guztioi eta ongi etorri urtarrilaren 29ko albistegira. Azken hilabeteetan Euskal Herrian gaztetxeak galtzen ari dira. Hainbat espazioren aurka joan eta hustu egin dituzte. Bada testuinguru horretan, Igorreko Kinu eta Donostiako Guardetxea gaztetxetako kideek epaiketak izan dituzte aste honetan. Biguneon ibilbidea aztertu dugu, ikus dezagun. Azken hilabeteetan Euskal Herri osoan hainbat gaztetxe hustu dituzte eta helburu berarekin Igorreko Kinu eta Donostiako Guardetxea gaztetxetako gazteak epaitu dituzte astearte honetan. Behin eta berriro esan dute bi epaiketak egun berean izatea ez dela kasualitatea eta estrategia baten barruan kokatu dute. Auziari oihartzuna emateko eta gaiaren berri zabaltzeko bigunetako gazteak batu eta saretu dira desalojorik ez erantzunik gabe lelopean. Gertatutakoa hobeto ulertzeko joan gaitezen hasierara eta sakondu dezagun gaztetxe bakoitzaren kasuan ondorengo minutuetan. Guardetxearekin hasiko gara. Hamarkada batez erabilera autogestionatua izan duen eraikina da. 2019 urtean Donostiako udalak itxi egin zuen hainbat konponketa egin behar zituela eta orduztik 6 urte utzik eta abandonatuta egonda eraikina. 2025ko maiatzaren lehenean auzoko gazteek espazioa berreskuratu eta auzolanaren bitartez konpontzeari ekin zioten, bertan gaztetxearen proiektua martxan jartzeko. 2 urtez udal gobernuarekin biltzen saiatu ziren, baina inolako arrakastari gabe eraikina okupatzea erabaki zuten. Proiektua hasi zen maiatzaren batean, ikusi zen auzoan behar bat zegoela gaztetxe baten, espazio baten beharra, eta bertan hasi genuen proiektua. Proiektuan helburu nagusiak izan ziren astero edukitzea gaztentzako formakuntzak, kirolgune bat, gero kulturgune bat, eta bertan basinean pixkanaka lantzen, gure indarrak neurtzen, eta asterokoan ikusten zertarako ematen zigun espazioak. Donostiako udal gobernuak baina ez du hartarazi zer nolako proiektu edo erabilpena eman nahi dion guardetxeari. Aurrekontuetan behintzat ez dago diru partida finkorik horretarako. Printzipio 6 urte eman da gutxik eta dirudienez ere 26erako aurrekontutan ere sartu eta 7. urte bat ere gutxi jarraituko zuen, gure proiektuagatik ez balitz. Beraz, ikusiko dugu 2027ko ondiru partidarik.
Hori ala iragan maiatzean Donostiako Alde Zaharreko Gazte Asanbladako gazteak osoko bilkurara joan ziren udalari guardetxearen esleipen bat eskatzera. Gu besterik gabe udalplenora bertaratu ginen bilera bat eskatzeko Donostiako udal gobernuari 6 urte utxik egondan guardetxe eraikinaren esleipen bat, eta horren arira horren inguruan hitz egiteko bilera bat, eta udalaren erantzuna izan zen, udaltzaingoa gure kontra botatzea, eta gudanok bertatik indarrez kanporatzea. Ondorioz 6 gazte epaitu zituzten abenduan autoritateari atentatua eragitea eta desordena publikoak eragitea egotzita. Astearte honetan berriz beste bikide epaitu dituzte usurpazio delitua egotzita, udalak ez zuelako aurretik akordiorik sinatu nahi izan. Argi geratu da ez dagoela gure bikideak zigortzeko froga nahikorik. Beraz, orain sententziaren zain geratzen gara eta absoluzioa espero dugu. Epaiketa amaitu berritan guardetxea errespetatzeko eta ez usteko eskatu diote gazteek udalari. Espero dugu udala gurekin harremanetan jartzea eta bertan bera geratzen bada desalojoa eta gurekin jarraitzea harremanetan, bertan proiektu bat ixteko intentzio daukate auzoarekin, ez gurekin bakarrik ez, baizik eta auzoarekin, auzoko beharrak aztertu eta bertan denon artean behar den bezala proiektu hau aurrera ateratzea. Edo espazio hau bere funtzionaltasun bat bilatzea. 12 urte beteko ditu Igorreko Kinuk Arratia Bailarako aterpegi izaten. Bere egunean egoan asanblada bat Igorren, gazte asanblada bat, herriko hainbat problematikari erantzun emoteko, eta ipini zaurien martxan eizu Kinu dinamika. Eta horregaz, apurbet aldarrikatu zaurien gaztetxe baten beharra eta gaztentzako espazio baten beharra, eta orduen 2013ko azaroan sartu ziren gaur egun Kinu dan eraikinera. Orduan gaztetxea Keinu produktoran azan, eta hori, asanblada honek espazio hori hartu, txukundu eta herrire zabaldu zauen. Igorreko Gazte Asanbladako kideak Kinuren egungo eraikinera sartu zirenean, eraikina bera ekoiztetxe baten jabegoa zen. Ekoiztetxeak asanbladari ilgazion espazioa aseguru zibila izateko balintza bakarrarekin. Ekoiztetxeak itxi zuen arte lasai egon ziren Igorreko gazteak, ariketa eraikina Sabadell bankuarena izan zen arte. Sabadell bankua saiatu salatu zauela gaztetxeko zerraia, inongo abizu barik eta modu ilegal batean. Eta baina horra hurbildu ziren asanbladakideak eta lortu ginduen barriro giltza gure izitea. Baina hori izan zen, lehenengo erasoa haukin ginduen Sabadell bankuen partetik. Ordutik, 5 urte daramatza Kinuk Sabadell bankuaren mehatxupean eta horrela kontatu ziguten gaztetxeko kideek orain dela aste batzuk. Ia 6 urte heldu zen lehenengo denuntzia, Sabadell bankuena. Eta hori hasi ginen prozesu judizial baten, gu jarri ginen harremanetan eurikaz negozietan saiatuteko eraikin horren zesinoa eta mantenduteko aurreko jabeaga zegoen zesino hori. Baina landa ben, negoziaketa horren bitartez ez ginduen ez lortu eta paiketa bat izan ginduen apirilak 27 2022 urtean, gure 8. urte hurrena justo zelebra bostean. Eta paiketa horretara ziren aurkeztu. Garaipen horren ostean Sabadellek beste salaketa bat jarri zion Kinuri eta aste honetako epaiketaren prozesu judiziala hasi zen. Guk irabazita epaiketa heldu zen beste denuntzia bat eta sartu ginen gaur egun gauzen prozesu honetan. Orduen hor barriro jarri ginen harremanetan bankuegaz eta azkenengo tarte honetan zailago izan den negoziaketa, eurin erantzun bakarra izan da ikusiko gauzale aurpegiek epaiketan. Horiek horrela pasaden irailean lehenengo saio izan zuten Durangoko epaitegian eta atzeratzea lortu zuten, astearte honetakoa ere bertan bera geratu da. Joan gara epaiketara Sabadell bankuegaz negoziazioak zabalik dauzen bitartean, beraz epaiketarako proposamena izan da epaiketa momentu ziertan bera gelditzea negoziazio horrik aurrera segitan daurien bitartean, aurrerago gelditu da aukera epaiketa edo prozesua berriro zabaldu ahal izateko. Bizirauteko beste aukera bat ikusten du Kinuk epaiaren erabakiarekin. Emotozku denporea, bai Sabadellgaz negozietako, aukera diferenteak lortu ahal izateko aurikaz. Otsailaren 6erako erresistentzia jaialdia eta manifestazioa deitu dituzte Igorren. Hasieran esan bezala azken hilabeteetan hainbat gaztetxeren aurka joan eta hustu egin dituzte. Euskal Herrian gaztetxeak galtzen ari dira, besteak beste Zornotzako Matraiu, Bilboko Etxarribi, Sestaoko Txirbilenea, Mungiako Errota, Burlatakoa edota Zestoakoa.
Testuinguru horretan adierazi dute gertatzen ari dena ezin dutela modu individualean ulertu kolektibo gisa baizik. Eta ororen gainetik gaztetxeak kriminalizatzea gaitzetsi dute. Eusko Jaurlaritzak iragarri du iraungitako txertoak jaso dituzten pazienteei dosi berria emango diela, baina abenduan eta urtarrilean txertatutako pertsonei soilik. Eusko Jaurlaritzak jakinarazi du iraungitako txertoak jaso dituzten pazienteei dosi berria emango dietela. Euskal Autonomia Erkidegoko txertoen aholku batzordearen irizpideetan oinarrituta. Hala ere, zehaztu dutenez, abenduan eta urtarrilean jaso zutenei bakarrik emango diete beste txerto bat, azaroan jaso zutenei berriz ez. EH Bilduk astelehen honetan legebiltzarrean aurkeztutako galdera sorta baten bitartez eman du albistearen berri. Osakidetzak berriz urtarrilaren 15etik omen zuen iraungitako txertoen berri. Horren aurrean EH Bilduk informazioa ezkutatu dutela nabarmendu du. Hasiera batean Jaurlaritzak zabaldutako datuen arabera 253 pazientek jaso zuten iraungitako dosia, baina asteazken honetan 103 izan direla ziurtatu dute. Txerto hauek 6 gaitzen kontrako babesa ematen dute, eta Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak akats larria izan dela onartu du, eta barkamena eskatu die familiei. Hala ere baieztatu du txerto horrek ez diela inolako kalte edo ondoriorik eragingo hartu dutenei. Lab eta ELA sindikatuek martxoaren 17ko greba orokorrerako deialdia erregistratu dute gaurkoan Nafarroan. Lanbide arteko gutxieneko soldata propioa izateko beharra aldarrikatzea dute helburu. Ostegun honetan sindikatuek agerraldia egin dute Iruñean martxoaren 17ko greba orokorra deitzeko. Lab, ELA, Steilas, Hiru eta Etxaldek egin dute agerraldirako deialdia. Lan baldintza duinak eta gutxieneko soldata propio aldarrikatuko dute oraingoan. Gutxieneko soldatak hemen erabaki. LGS 1.500 euro, soldatako betu aberastasuna banatzeko lelopean. Sindikatuak adierazi dutenez, azken urteotan bizikostuaren igoera gutxieneko soldatarena baino askoz handiagoa izan da, eta horrek langileen bizi baldintzak nabarmen okertu ditu. Gutxieneko soldata duin baten beharra nabarmendu dute, Euskal Herriko errealitate sozioekonomikora egokituta. Euskal Autonomia Erkidegoan urtarrilaren 19an erregistratu zuten greba, eta orain Nafarroaren txanda izan da. Euskal Herritik kanpo eta bertako langileen beharretatik urrun hartzen dituzten erabakien aurrean adierazi dute erabakitzeko ahalmena hemen izatea funtsezkoa dela. Hala, patronalak zen hainbat alderdi politikok bidean jarritako oztopoak ere kritikatu dituzte. Hain zuzen ere, arrazoi horregatik eman dute auzira urtarrilean Confebask patronala, Lab eta ELA sindikatuek. Enpresariek agintzen dutena betetzen dute. Beraz, azaldu behar dute zergatik Nafarroako autogobernuan oinarritzen den aldarrikapen bat ez dute babesten. Eta beraz, mezu bat luzatzen diegu beraien oinarri sozialari bat egiteko greba honekin. Zergatik, langile guztiontzako ona delako. Zergatik, Nafarroako autogobernuan oinarritzen delako. Eta Nafarroako langile guztiok behar dugun aldarrikapen bat delako. Beraz, momentua iritsi da, ate guztiak itxita, martxoaren 17an greba orokor bat egingo dugu Nafarroan gutxieneko soldata propio baten alde. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak elkarretaratzeak egin ditu ostegun honetan Hego Euskal Herriko hiriburuetan Alderdi Popularraren egoitzen aurrean. Hala, asteartean Espainiako Kongresuan pentsioen balio handitze automatikoari ezetz esan izana salatu dute. Joan den asteartean, urtarriaren 27an, PPek, Voxek, UPNek eta Juntzek ezezko botoa eman zioten Espainiako Kongresuan pentsioen igoera jasotzen zuen errege lege dekretoari. Horren ondorioz, pentsioen balio handitzea baliogabetu dute. Egoera horren aurrean, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak mobilizaziorako deialdia egin du ostegun honetan Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Plataformatik balio handitze automatikoa eta urte amaierako ordainsaria berrez hartzea eskatu dute pentsiodunek urtean zehar izan dezaketen erosteko ahalmenaren galera konpentsatzeko. Era berean gutxieneko pentsioak nabarmen hobetzeko beharra azpimarratu dute. Euskal Autonomia Erkidegoan
168.966 pentsiodun daude, eta Nafarroan berriz 51.103. Banakako gutxieneko pentzioa 956,6 eurokoa dela gogorarazi dute, eta kopuru hori gutxieneko soldataren pare jartzea exigitu dute. Eskubide horiek guztiak aldarrikatzeko eta eskuineko alderdien jarrera salatzeko mobilizazioak egin dituzte Alderdi Popularraren egoitzen aurrean, gaitzespena eta haserrea adieraziz. Lab sindikatuak protesta egin du gaur eguerdian Donostian lan ikuskaritzaren egoitzaren atarian. Bertan, etxeko eta zaintza langileen lanbaldintzak deitoratu dituzte. Ostegun honetan, Labeko etxeko langileen sail sindikalak hauek eta zaintza sektoreko milaka langilek jasaten duten prekarietatea salatu du. Gainera, ezegonkortasun horrek Euskal Herrian lanbide arteko gutxieneko soldata propioa negoziatzeko borondate eza eta hitzarmen kolektibo propioaren falta agerian uzten dituela adierazi dute. Azaldu dutenez, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako lan ikuskaritzaren inpunitatea sektoreko lan baldintzen erregulazio faltarekin lotuta dago. Horregatik, Labek mekanismo eraginkorrak eskatu dizkie lanaldiaren benetako erregistroa kontrolatzeko eta horrela lan abusuzko eta esplotaziozko jarduerak ekiditeko besteak beste. Halaber, sindikatuak lan arriskuen kontrolaren garrantzia azpimarratu du, langileen segurtasuna bermatzeko helburuarekin. Izan ere, etxeko langileak barne erregimenean esplotatzen dituztela adierazi dute eta haien benetako lanaldiek 60 ordu edo gehiago irauten dutela inolako konpentsaziorik gabe. Egoera horren aurrean lan ikuskaritza geldirik dagoela salatu dute eta ez duela kontrol eta jarraipen tresnarik eskaini langileen segurtasuna bermatzeko. Hala, etxeko langileen prekarietateak gutxieneko soldata propioan negoziatzeko eskubidea aldarrikatzera behartzen duela adierazi dute ere. Horregatik sindikatuak sektoreko langilei martxoaren 17ko greba orokorrean parte hartzeko deia egin die. Hona hemen, aste honetan, pantaiak euskarazek eginiko ikusentzunezkoen gomendioak. Zinemetan, Otxiren legenda. Sitxesetik eta Donostiako fantasiazko eta beldurrezko astetik igaro ostean, A24 ekoiztetxe ezagunaren zigilu bereizgarriarekin iritsi da euskaraz bikoiztua. Fantasia, abentura eta ipuin klasikoko elementuak uztartzen dituen Isaiah Saxonen debut zinematografikoa da. Transilvaniako paraje misteriotsuetan girotua, historioaren ardatza Yuri da. Otsi izeneko izaki fantastiko baten kumetxoa ustekabean aurkitzen duen gaztea. Konfinamendu psikologikoen, fisikoen eta identitate ezabatuen inguruko hausnarketa sotila eta ederra da Maspalomas. Eta jaialdi eta zinema aretoetan ibilbide arrakastatxoa egin ondoren primeranera iritsi da. Primeran plataforman baita ere dekoratua. Alberto Vázquezek Psikonautas eta Unicorn Wars zuzendu ondoren bere 3. film luzea aurkeztu du. Aurrekoetan bezala, helduentzako animazioaren baliabideak erabiliz hausnarketa sozial, politiko eta psikologiko sakonak jarriko ditu mahai gainean. Prime Video plataforman Paul Urquijoren Gaua iritsi da. Urquijok Errementari filmeko monstruen iruditeria eta ilutasuna bereganatu ditu, iratik zuen emozioa, maitasun keinuak eta emakumezko pertsonaia sendoak gehitu dizkio, eta guztiari epikotasun dosi txiki baina eraginkorrak erantzi dizkio. Sorgine izabetean, Katalin, senarraren gandik iesi, bere baserritik aterako da gauaren erdian. Baso beltzean galduko da eta bere atzetik segika duen presentzia bat sedituko du. Iesean da bilela 3 emakume maitagarrirekin topo egingo du. Movistarren aldiz, 28 urte geroago. 28 aste geroago filmaren jarraipena da. Amorruaren edo suminaren birusak Ingalaterra suntsitu eta 28 urtera, espai gazteak eta bere aitak urruneko uharte bateko gotorlekuaren segurtasuna eta kutsatutakoengandik babestuta bizi diren lekua utzi eta iniziazio bidaia arriskutsu bati ekingo diote. Eta amaitzeko The Last Showgirl, Gia Coppolak zuzendua eta Pamela Anderson protagonista, Shellyk 30 urte daramatza Las Vegaseko show bateko dantzari gisa lanean, baina ikuskizuna ixten denean ziurgabetasuna iritsiko zaio. Jokin Oregi sortzailea elkarrizketatu du gure platoan Xabi Alok. Bertan, sortu berri duen Kimu antzezlanaren nondik norako buruz aritu dira hizketan. Aspaldiko partez antzerkiari egingo diogu tartea asko izan direlako azken aldian estreinatu diren antzerki obrak, baina gaurkoan Kimu antzeslana izango dugu izpide eta horretarako Jokin Oregi konbidatu dugu. Ongi etorri Jokin. Eskerrik asko, Xabier. Obraren sortzaile, zuzendari eta
aktore, zen moduz. Ondo? Lartxo, ero? Bai, eskerrak Ana Meabe hor dagoen kanpo begirada eskaintzen eta zaila da. Barruan egotia eta zuzentza aldi berean zaila da. Horretaz gero galetu behar nizun, baina Mari de Jon konpainaren eskutik dakar zuen Kimu obra, ze kontatu nahi duzue obran? Bueno, Kimu da nik aspaldi nekan gogua irudimenari buruzko ikuskizun bat egitea, ezta? Ze asko zor diot, ni horti bizi naiz eta umetatik gainera atsegin handiz egiten dituen idazlanak eta gero eta irakasleen zuzenketak gorriz estali dana, nik idatzitakoa, baina plazer hutsa zen. Eta beti eukidut irudimenaren munduan murgildute ibiltzen nahi hori, ezta, umetatik. Eta horri buruzko nolabaiteko gorazarre bada, oda bat edo, ezta, naturarekin uztarketa bat egiten da, ze natura berez ere hori da, ez? Aukera amaigabez osatutako uniberso bat irudimena bezala, ez? Eta ordan biak uztartzen ditugu eta hola kontatzen dugu. Eta obran Oandere da pertsonaia, aipatu duzu natura eta irudimena uztartzen dituela, eta esan duzu irudimenari nolabaiteko kantua dela. Bai, hori da. Azken finean, bi pertsonaia daude hor jokuan. Bata egilea bera, bere arazoekin, sormen arazoekin, eta O. Andrea. Hau da, egilearen ipuinaren protagonista den O. Andrea, ez? Etorkizunean kokatzen den istorioa da, eta O. Andrea ere horrari da, bere ingeneri lanetan eta bulego baten isolatuta bera bakarrik eta asmatu ezin da lan berriak eta nolabaiteko paralelismo bat badago, ez? Bera be sortu nahian eta arazoekin. Eta sormen prozesu nolako izan da obrarena? Beti izan den bezalakoa, akats asko egiten ditugu, bai, faio eta benga eta buelta eta rebuelta eta berri datzi eta atzera eta aurrera da hola ibiltzen gara. Eta azkenean, horra agertzen da, ez? Basoa zena, azkenean, bonsai txikitxo bat, ez? Kimu oraingoz. Kimu azteko asmoarekin behintzat. Bai. Errealismo magikotik kontatutako historioa dela irakurri dizuet? Bai, akorratzen ez gaztetan, goguan dut hor institutuan eta irakurtzen genituen eta realismo magikoa eta halako testuak eta erabat erakartzen inuten, ezta? Eta beti eukidot hori, ez? Puntu absurdo hori eta oso erakargarri egiten zait. Bizitza ikusten dugunaz aparte gauza asko da, ez? Eta kontatzeko molde asko daude, ez? Eta bai, hor gertatzen da, bulego aseptiko eta gris bate nola loratzen hasten den, ez? Eta hor badago realismo magikotik. Gehiago kontatzea ez nebuke nahi, bestela dana zapustuko. Esan dugu bide batez maskarek ere garrantzia berezia dutela, obran? Bai, lehen aldiz ez, ikimilik obran ere hitza erabili genuen, baina gu normalean keinu antzerki egiten dugu, teatro gestuala, baina kasu honetan ere hitza darabilgu, hala eskatzen zuelako historioak, eta maskara ere bai, hau da, gure azkenengo obretan askotan erabili izan dugun elementua da. Deskubritu genuenetik oso erakargarria egiten zaigulako maskararen erabilera. Hor beste mundu bat agertzen da, beste uniberso bat, beste estetika bat eta beste sakonera bat ere bai. Eta oin hitza eta maskara lotzen ditugu, hori guretako nolabaiteko berrikuntza bada. Eta esan dugu hasieran sortzaile zuzendari aktore, nola ikusten da obra ikuspuntu ezberdin horietatik? Ez dakit, ni aktore moduan hasi nintzen, nik idatzi eta itxen, baina gero sartu nintzen antzerkian, eta idazteko ez zegoen orduan garai hartan eskolarik, eta aktore munduti sartu nintzen, baina beldurra izugarria nion antzesteari. Eta antzesten nuenean, eta egoten nintzen sufritzen askotan, eta utzi egin nion, eta urte luzetan egon naiz antzestu gabe. Baina 50 urte bete ditudanetik, eta hori ez da izan iaz, beldurtxuak eta pixkat galtzen hasi naiz, lotxagabetzen, igual, eta berriro ere gogotsu nago, eta bai, aurretik ere egin ditut maskarapean antzeslanak, baina orainola hitzarekin eta lehen aldiz aspaldiko partez, eta gustora.
Eman ditugu zertzela datzo batzuk obrarenak, esango dugu bai euli batek erabat aldatuko duela historia hor nonbait, zer kontatu dezakegu hildo horretatik. Bai, euli bat, bera delako bulego horretan sartzen lehena, ez? Aseptik horretan. Baina berez importanteagoa da zerrek ahalbidetzen duen hori, ez? Eta da leihoa irekitzen dela, ez? Haize bultzada batek, puzka dator haizea bortitz, eta halako batean leiho hori, erabat itxita zegoen leiho hori irekiko du, eta hor hasiko da gauza aldatzen, ez? Eta nolabaiteko paralelismoa egiten da, simbolo bat da, azken finean ez, metafora bat, nola irudimenak ere behar duen, noizbait gure ikusmoldeak ero itxita egoten dira, sarriegi, eta haize bultzada batekia gure leihoak ero ateak zabaltzen dituen, pixka kanpora begira egon gaitezen, ero kanpokoa sartu dadin gugan, ez da. Eta Donostiako antzoki zaharrean errani eta oinatin eman duzuelako, harrera ona beraz. Bai, harrera uste baino hobea gainera. Alakuetan eta ez baduzu abixatzen, adin gero eta umeagoak sartzen dira antzokietan, eta ja 8, 9, 10 urtekoak eta ja ez dira etortzen. Lehen hau alderantzi zen. Orain ostera gero eta umeagoak, gero eta gazteagoak dira. Eta gau, beldur ginen, kimurekin, ia hori arrakala hori nabarituko ote zen. Baina ez, umeak daude hor erabat adi, ile zuridun honek, gizon honek, zahar honek, eurendako zer esaten ote duen, ez? Eta gero zer gertatzen den Andrearekin eta barrekin. Eta asteburuan Bihar eta Etzibiloko Arriaga antzokian, nola animatuko ditugu bilbotarrak eta bilbotarrak ez direnak Arriagara joaten? Bai, hau ipuntxo eder bat dela uste dut, elkarrekin gozatzeko eta gozamenerako aukera poli bat, lan handia dago, sekulako taldearekin aritu gara, estenografiatik hasita, gero Rosa Sole, Bartzelonako emakume zoragarri batek egin dizkigu gauzak, Javi Tiradon maskara, eta talde, Ibon Agirre, Adrián García de los Ojos, esan edot punta-puntako jentearekin aritu gara, eta hori dalako gure erantzungizuna, eta gure ardura, eta gure bete beharra, ez da hori hala izan behar duelako. Baina hori ikusiko dute oso lan txukuna, eta eurak publikoa, pentsatuko dugu, eskerrik asko, ez? Behintzat sikiera gu tontotzat esartzeagatik, ez? Eta bide batez Jokin antzerkia zari galela, aipatu dugu hasieran bai, espaldiko partez, obra asko egiten ari diren eta estrenatzen ari direla, nola ikusten duzu Euskal Antzerkigintzaren egoera? Nik ondo ikusten dut. Nik uste dut jentea prestatua dagoela, gero eta prestatuago, eta lan bikainak eta gainera erronkak daude hor. Ez dira errezkerian egiten diren gauzak, baizik eta badago pulso bat eta euste bat, ez? Eta nik uste dut hori oso importantea dela. Nik uste dut sasoi honean gaudela, esaten da beti, krisian, zerketa, bai, zerrez, gaur egunean, zerrez eta dagoen krisian, ez? Baitzen joateko Jokin, ze asmoa hemendik aurrera? Ze asmo? Ea 4 hilabete barru bizirik gauden, ze oin datorren lan karga handia da. Oin jota fuego arituko gara, Kimurekin adibidez, Bartzelonan begongo gara, denboraldia egiten, teatro lliuren, ez? Nik uste dut hori ere esateko moduko kontu badala, ez da gauza erreza, eta posik egoteko moduan gare. Gainera, Bartzelonan bertan egingo dugun egonaldi luze horretan 16 bat emanaldi egingo ditugu, haietako bat eskatu digute euskeraz egitea, eta Bartzelonan euskeraz egingo dugu. Euskara Katalunian entzungo da beraz. Bai. Animo, eta eskerrik asko, 11 tartetxo bat egitarren, eta... Zueri, eskerrik asko interesagatik. Ederto, eskerrik asko. Gaurkoan, Fitoskins taldearen Xugaroi Kamon abestiarekin emango digu amaiera albistegiari. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.